Bueno, ba, liburua zer dan? Ba, zer ez dan itxengoet. Ez da zauriak berriz irekitzeko, zauriak izteko baizik. Eta ez da mendekua ere aitortza baizik. Zergatik, ba, ez talako iragana 36ko gerraren ondorioetaz hitz egitea, baizik eta orainaldia. 45 urtetik gorako euskal herritar gehienok frankismo nazionalkatolikoaren hezkuntza sisteman hezia eta hasia gara. Eta haren oinordekotza politiko, sozial eta kulturala ba, horren umekia. Eta oinordekotza guztiak, jasotze duren etxe bat, erloju bat, danadalakoa, gure orainaldira ekartzen ditugu. Ba, hori ere, ekarri berde gure orainaldira, ulertzeko zer gertatu zen, zer garen, eta zer nahi dugun egin, eta zer ez.